Orekaite aholkularitza informatiko bat da. Xedea daukana enpresak teknologiaren bitartez lehiakorragoak bihurtzea. Eta azkenean guk informatika tresna batzuetan espezializatuak gara, batez ere SAP sistemetan, eta egiten duguna da SAP teknologia erabili enpresen negozio prozesuak hobetzeko. Hobeto erosi dezaten, hobeto biltegiratu dezaten, edo haien nominen kalkulua edo produkzio kosteen kalkulua hobetu ditzaten. Elkartu ginen aholkularitza handiago batean SAP-eko hiru aholkulari 2008tik aurrerako kontekstu ekonomiko horretan, no? Non krisia baino lehen, diru asko mugitzen zen, proiektu handiak zeuden, asko gustatzen zitzaigun gure lana, baina ikusten genuen etzela sostengarria, etorkizunera begira. Azkenean esaten genuen, eta zergatik ez, aholkularitza informatikoan jarraitu, guri gustatzen zaiguna dela, baina saiatu modu sostengarri batean egiten, ez? Euskal Herri mailan zerbait sortu, hemengo enpresentzako eta guretzako zaguk dakiguna egin, baina beti ere bizi kalitate handiko parametroekin, ez? Eta hori saiatu ginen egiten, horregatik orekak daukan izena, horregatik corporate balance eslogana, ez? Hemen gauzak orekatzearen ideia guztiaren atzean dago beti izan da. Osa, bidaia bat lehenengo oso divertigarria, ikustut oso esperientzia berazgarria izan dela, polita. Zure nortasuna bilatu behar duzu, hasieran ez dakizu. Norentzako nahi duzun lan egin, zertan zaren benetan ona, ze proiektu motak diren zureak, hasieran adibidez orekak asko lan egiten zuen administrazio publikoan. Gaur egun administrazio publikotik oso urruti bizi gara, erabaki genuen gure mundua, industria zela, eraldaketa digitala, zenbat eta negozio prozesu zailagoak areta hobeto, eta joan gara gure nortasuna ere garatzen zentzu horretan, ez? Eta gaur egun esaten duzuna, egun pertsona inguru eta hiru egoitzetan banatuta. Guk daukaguna da, bezero tipikoena da nazioarteko enpresa handi bat, Euskal Herriko guneren batean lantoki bat daukana. Zentzu horretan, erabaki gune altuenak ez daude hemen, baina bai dituztela Euskal Herriko lantokietan guri dago kionez, gure proiektuetan eta erabakitzeko ahalmena. Hori da, bezero bota bat, historikoki ziurrenik gehien lan egin duguna. Eta gero badago beste bat, ez daukana zer ikusi askorik lehenengoarekin dela, Euskal Herriko enpresa txikita hartainak. Beti, edo gehienetan, enpresa industrialak. Guk azkenean balio erantzi gehiago eskaini dezakegu negozio konplexuak dituzten enpresetan, eta horiek normalan industrialak izaten dira. Bi abiadura oso handi sumatzen ditugula. Badaude, enpresa handiak baliabide ekonomikoak dituztenak, eta egitura bat daukatenak eraldaketa digitala aintzat hartzen duena. Gero, beste aldean zehar ezberdina da. Beste aldean norbaitek arazo bat dauka. Tiket bai, etorri da, eta nire RPA ez da egokitzen honetara. Nola egokitu behar naiz? Oraindik ere, guk sumatzen duguna da, enpresa txikita hartain askotan, digitalizatu beharraren kontzientzia hori ez dutela hartu. Oraindik ez da ikusten, digitalizazioan inbertitzea enpresaren lehiakortasunerako onurak ekarriko dituela zuzen. Euskara lehenengo egunetik izan da gure izaeraren parte bat, gurekin jaio zen, hiru pertsona sortzaileetatik bi euskalduna ginen, gainera gure artean euskaraz egiten genuen, eta hortik ia gelditu egin da, ez? Gainera gu beti ikusi izan dugu balio bat bezala. Guk ez dugu saltzen ikutzen edo ikusten den ezer. Guk zerbitzu bat saltzen dugu, eta zerbitzuen salmenta konfidantzan oinarritzen da. Ni joan behar naiz, eta norbaitek sinistu behar du, ni gai naizela, esaten ari naizen hori egiteko. Eta hor fede puntu bat dago, eta dago konfidantza puntu bat, ez? Guretzako askoz ere, errezagoa izan da beti, konfidantza hori euskeratik sortzea, orekaite erakunde bezala, interlokuzio bat izan dezaket nazioarteko enpresa batekin gaztelaniaz edo ingelesez,
baina partidak jokatzen dira aurrez aurre pertsonen artean. Eta hor txertatu albaldin baduzu pertsona hoien edo bezer hoien ama hizkuntza edo haiek lehen esten duten hizkuntza, zuki apuntu batzuk irabaziak dituzu. Nik esango nizuke Gasteizen sortzea guretzako abantaila bat izan dela. Gasteizen dagoena dela momentu honetan ezagutza maila egoki bat, baina ze gainera dago kontzientziazio maila oso potente bat. Zeu badakigu zer esen eukan, badakigu zer falta zitzaigun eta badakigu gure gurasoei ze leporatu izan dieten historikoki, eta orduan ba, asko baloratzen dugu gaur egun berreskuratu izana gure hizkuntza maila. Euskara orekan izan da naturala, ez dugu aparteko oztoporik egon, eta gero, bueno, bai, zuzendaritzatik egon da kontzientzia bat, esateko hau gure balio bat da, eta bera zaildu eta bultzatu dezagun, ez? Eta berdin-berdin, ba, Nafarroara edo Bizkaira joan ginenean. Guztut, erronka dela, ekoizlearekin, zapekin, ba, itzartzea, ba, bintzat Euskal Herrian erabilienak diren produktuetan, ba euskera txertatu behar duela, ez? Ba, daude, katalana dagoen bezala, badago eslovenoa eta badago hainbat beste hizkuntza batzuk, komertzialki ez direnak euskera baino gehiago ere. Zer egin beharko dugu? Nik uste dut, ba, momentu honetan antolatu eta nolabait adierazi ekoizleari, hemen gauden erakunde eta enpresa askok balio erantzi bat bezala ikusiko genukela euskara txertatzea bere softwarearen barruan. Nik uste dut, zalantzari gabe nahitaezkoak direla, ekimen mota hauek, ze azkenean oraindik ere, zorionez edo zoritzarrez, Euskal Herrian euskararen normalizazioan izugarrizko lana egin behar da. Niri ezinbestekoa iruditzen zait, esparro publiko eta pribatuen elkarlan bat, bidea jorratzen joateko, ez? Orduan, zentzu horretan nik indeuz edo bai euskararik egiten duten lana, txalotzekoa iruditzen zait eta erabat ezinbestekoa gaur egun. Gustatuko zitzaidan euskarako eskaintza gehiago izatea. Osea, gaur egun maila ekonomikoan, teknikoan eta enpresa munduan oso eskaintza gutxi daukagu euskaraz ezagupenak partekatu alizateko eta besteok zer egiten ari duten ikusteko. Euskararen alde egoteak ere suposatu beharko du, momenturen batean hitz egin beharko dugula euskaraz edo lan egin beharko dugula euskaraz, ez, eta momentuz pauso hori ez da etortzen. Orduan hori askotan hitz egiten da, ez, euskara erdigunera ekartzearena eta zeharkako zerbait izan beharko lukeela, nahiko nuke horretara heldu nik. Ja, herritar bezala, eta nahiko nuke ikusi, baina hori iruditzen zaitu urruti dagoela, iruditzen zaite euskararen gaia momentu honetan ez dagoela bogan.